Pasaden ekainaren 4an, 1000 gora lagun bildu ziren Hernanin Itaiak antolatutako jardunaldietan. Bertan landutakoak eta jardunaldiek izan duten erreakzioak izango ditugu aipagai saio honetan. Horretaz gain, azken asteetan Euskal Herriko panorama politikoan eragina eta zeresana eman duten gertakariak ekarriko ditugu gurera. Hain zuzen ere, Donostiako Aldezarrean emandako gertakariek utzitako testuinguruaz, horren oinarrian dagoen gatazkaz eta Euskal Herriko mugimendu sozialistak salatu duen intoxikazio kanpainaz arituko gara. Hau guztia gaurko saioan Burdinesian. Ongi etorri. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para la guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Gabon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan nirekin ezkerretara Ander Goiatxe, ongi etorri. Mila esker. Eta eskuinetara Karla Pisano, ongi etorri Karla, eta Jon Agirre. Bueno, ohiko moduan, aktualitatearen atalarekin hasiko gara, beraz ikus ditzagun aste honek utzitako albisteak. Gutxienez, 7 emakumeri egin diet eraso azken egunetan. Gasteizen 4 eraso matxista izan ziren joan zen asteburuan, eta Tuteran, Donostian eta Beasainen beste bana. Pasaden asteburuan loinatz jaiak ospatu dituzte Beasainen eta emakume bat bortxatu zuen gizonezko batek larunbat gauean. Protesta ditu zuen Goierriko Itaiak eta jendetza batu zen elkarretaratzera. Lan politikoa egiteko balintzen defentsan 1000 lagunetik gora bildu dira Baionan. Gabi Darazpe mugimendu sozialistako militantearen absoluzioa eskatzeaz gainera, amnistia osoa aldarrikatu zuten. Ebaluazio betean izan dira Hego Euskal Herriko ikasleak aste honetan unibertsitatera sartzeko probak izan dituzten zuzen ere eta selektibitatearen aurkako aldarria eramandu kanpusetara ikasle abertzaleakek. Ebaluazio sistemari aurre egiteko deia kaleratu duiak besteak beste. Ikasleen osasun mentala kaltetzen duelako eta soilik memoria gaitasuna ebaluatzen duelako. Soldatapeko lanean izandako erailketei dagokionez, aste iluna joan den hau. Hego Euskal Herrian 5 langile galdu dute bizia laneko istripuekin lotuta. Are azken 2 asteetan 8 langile galdu dute bizia urte hasi zenetik gutxienez, 38 lan heriotza izan dira. Katalunian, etxebizitzaren aldeko mugimenduan infiltratutako Polizia Nazional baten kasua atera dute argitara. La Directa edabideko kazetari batek egin du ikerketa eta frogatu du. Polizia Nazional bat infiltratu zutela mugimendu horretan identitate faltsu batekin. Banku Mundialak estanflazioaren arriskuaz ohartarazi ditu herrialdeak. Erakundeak jakinarazi du gero eta ziurragoa dela mundu mailako atzeraldi ekonomikoa. Bueno, hauek izan dira azken egunetako albisteak, has daitezkete komentatzen, nahi baduzu zu zeu hasi, Ander? Ederki, hartuko dizut hitza. Bueno, akaso albisteen amartean lotura bat eginez, ez? Errepresioak jotako, edo errepresioaren bi kasu atera dira. Bata herrialde katalanetan gertatutako, ez? Oso larria dena, zuzenan poliziaren infiltrazio baten berri eman dutelako, Eskerra independentistako kideek eta Barcelonako etxebizitzaren aurkako mugimenduko kideek. Hori benetan salagarria eta gurera etorriz Euskal Herrian pasaden asteburuan manifestazio bat izan genuen Baionan Gabi, mugimendu sozialistako militantearen absoluzioa eskatzeko. Gabiren kasuak evidentzian jarri zuen, militantzia politikoarekiko dagoen nolabaiteko eraso konstante eta bortitza estatuaren partetik. Eta benetan pozgarria izan duzen horren aurrean hainbeste jende bildu izana Baionan, ez? Nire ustez erantzun benetan irmo eta seria izan duzen eta posteko moduko erantzuna.
Nik gaiz aldatuz Europar Banku Zentralak iragarritako estanflazio egoerari heldu nahiko nioke. Estanflazio egoera ulertuta inflazioaren igoera eta moteltze ekonomikoa batzen dituen testu inguru gisa. Lehenengo eta behin, nire ustez azpimarratzekoa da, nola estanflazioaren inguruko berri guztiek lotzen duten fenomeno hau Ukrainiako gerrarekin edo eta pandemiaren ondoriozko egoera ekonomikoarekin. Eta uste dut, seinalatu behar dela, honek eskutatzen duena da tendentzia estrukturalago bat alde batetik, eta bestetik ere krisi honen gestio burgesaren ondorioak ere eskutatzen dizkigula, izan ere, jakin badakigu inflazioaren kaltetuenak langile klasea direla eta inflazioa dela langile klasearen aurrezkiak arpilatzeko mekanismo oso eraginkor bat. Nik horrekin jarraitu ez, aipau, bai inflazio kaso esan da bezala, dala, narazo struktural baten ondorioa, eta horri gehitza eskola, bai Rusiko gerria esan da bezala, eta horrein, aipatzen bezala, Argeliko kontua hau nik honek guztetera guzteula, bai alde batetik estatuen subiranotasun falta horren erakusle argile dela hau, nola, bai Rusiko gerrien interbentzioen eta bai hoain, nola behaien interesan kontra joaldien erabakile gartzeien, hor dagoen bloke geopolitiko esango dugu horren agintaritzan, estatu batu bezalago blokeoa daola, nun behan interesak defenditzen dituen beste danak aurretik emanez, ez? Eta, egoeri etorkizune ez deula bate argi ikusten. Ezer gehiago esateko ez baduzue, aktualitatean ere sargenezaken beste gai bati helduko diogu. Ikusiko zenuten moduan, pasaden ekainaren 4an Itaiak jardunaldiak izan zituen Hernanin, egun osoko egitarauekin milaka pertsona elkartu ziren bertan, eta tira, hitzaldietan zehar, emakumeon zapalkuntzaz eta horren ondorio politikoez, joera ekonomiko, kultural eta politikoez, zein datozen erronkaz eta alduntze politikoaren inguruan hitz egin zuten besteak beste, eta tira, jardunaldiek ere izan zuten erreakzio bat, mugimendu feministako kide batzuen partetik, eta gai honi heltzeko nahiko nuke zuei balorazio txiki bat eskatu, honen inguruan, baita erreakzioen inguruan zerbait esateko gauzue. Nire partetik lehenik eta behin errekonozitzea Itaiak bai jardunaldi hauen antolaketan eta kurtso guztian zehar egin duen lan mardula, eta bestetik uste dut balorazio orokor bezala esan beharra dagoela, postekoa dela 1000 pertsonatik gora, gehiengo zabal bat emakumeak bildu izana, emakumeonganako zapalkuntzaren gaindipenaren inguruko analisiak entzuteko gogoz eta interes zintzo batez, hori postekoa da. Esan duzun bezala, jardunaldien ostean egondako kronika eta albiste ezberdinek nire ustez intoxikazio dinamikan ekarpena egin dute benetan ekarpen politiko zintzo bat baino, eta jardunaldi hauetan zein Itaiak urtean zehar maigaineratu dituen zenbait edukien simplifikazio oso evidente bat egin dute. Zentzu horretan, tesi nagusiak laburbiltzea edo garrantzitsua deritzot. Alde batetik uste dut, Itaiak planteatzen duena da hausnarketa ez identitario bat, hau da, emakumearen askapen prozesu integrala posibilitatuko duen programa bat diseinatzera bidean pausoak ematen ari da Itaia. Horretarako ezinbestekoa dugu bai kritika politikoa eta bai analisi historikoa, eta horren baitan feminismoaren kritika ideologia bezala, gaur egun dituen mugak eta gaur egun dituen potentzialidadeak aztertu behar ditugu, hori gure egin beharra da. Azterketa honetatik ateratzen dugun ondorioa da, emakumearen askapen prozesua muturrera eramateko sozialismoaren eraikuntza dela indartu behar den prozesu politikoa, eta nolabait zapalkuntzak berezko dituen sistemaren gaindipena eman behar dela. Eta horretarako, hau ez da etorkizunerako usten dugun eginkizun bat, baizik eta gaur-gaurkoz emakume fronte bat eraiki beharra dagoela, lehentasun taktiko bezala, independentzia politikoan oinarritzen dena, eta gainera emakume langilearen alduntze politikoa bultzatzen duena, edo emakume langilea sozialismoaren eraikuntzari batzeko ekarpen egiten dion emakume frentea. Horrek aso,
azpimarragarria izan daiteke, mugimendu feministatik, ezker abertzaletik, sektore desberdinetatik, Itaiak egindako nolabaiteko indar demostrazioaren aurrean egon diren erreakzioak. Erreakzio horien artean, nire ustez aipagarriena da, benetan egon den desitxurak eta saiakera. Itaiak planteatzen dituen eduki eta planteatzen duen programa politikoaren gainean. Gero eta erabiliagoa izaten ari da, Italia edo mugimendu sozialista orokorrean feminismoaren kontrako edo feminismoa alboratzen duen mugimendu bezala deskribatzea edo olako akusazioak egitea. Eta benetan horrek trampa bat du, egia da konzeptualki gaindipen bat proposatzen dela, baina mugimendu feministak ezker abertzaleak esaten dutenen Italia feminismoaren kontra dagoela, berriako artikuletan, Euskadi Irratian interbentzio desberdinetan, eta nora ez sare sozialetan. Esan nahi dutena da, edo benetan egin nahi duten trampa da, Italia emakume langilearen zapalkuntza bere egiten ez duen antolakunde bezala saltzea. Edo nolabait esan da, emakume langilearen zapalkuntza gainditu egingo lukeen programarik ez duela da egin nahi duten leporaketa. Eta hori izan da hain zuzen ere, eragile feminista desberdinek mugimendu sozialista txosnetatik kanporatzeko erabili duten eskusa. Mugimendu sozialista ez da feminista, ergo beraiek esan nahi dutena da mugimendu sozialistak ez du emakume langilearen auzia bere egiten, ez du horretarako proposamen politikorik, beraz alboratu egin behar da. Hori gezurrutxa da, eta Itaiak behin eta berriz demostratzen du. Agerian geratu zen ere, behasainen irratian, berrian eta hori esaten ari ziren bitartean, komunikabide horietan bertan esaten ari zirela, Italia konzentrazio bat egiten ari zela behasainen gertatutako bortxaketan aurrean. Eta horrek benetan berein difamazio kanpaina hori bertan bera utzi duela. Ni uste hori dela, mugimendu sozialisti sortu zanetiken egontzin agoz batzuk esaten nola feminismo ezartzen nahi zan egin indartxu ezker abertzalien, mugimendu sozialistia sortu ere izan genula horrekiko atxikimendu hori, eta holako matxistatzat hartu ez mugimendu ebea, Eta, nik uste, zer gutxi gehitzeko, topaketa hauek izen dila indar erakusketa bat, urte osun indan lan guzti horren ondorioz, izen emakume eskola diela, izen erasoen aurrien sortzen edin protokolo ezberdinen aurrien, edo aipauta bezala, ematen nahi dien salaketa eta mobilizazio ezberdinen aurrien, Así que, ne partetik zorionak eta segi holaxe. Eta aipatu dituzuela difamazioa eta intoxikazioa eta horrekin lotuta aste honetan eta azken egunetan zer esan handia eman duen gai bati helduko diogu. Oihartzun handia izan dute larun batean Donostiako Aldezarrean emandako gertakariek. Bertako zenbait irudi ikusi izan ditugu, adierazpen ezberdinak, eta tira bistakoa da kalean tentsioa areagotzen ari den momentu baten aurrean aurkitzen garela, eta halako gertaerei eta auzi honi ematen zaion trataera ezberdina dela, bai ezker abertzalearen eta baita mugimendu sozialistaren aldetik. Zentzu horretan gai honi heldu nahi nioke eta eskatu nahiko nizueke kokapen bat egitea, izan ere azken astelen honetan mugimendu sozialistak salatu du ezker abertzalearen partetik beraren aurkako intoxikazio kanpaina bat ematen ari dela, beraz horren inguruan sakontzea nahiko nuke eta horretarako kokapen bat gertakari hauen inguruan orokorrean eta gertatzen ari daren inguruan. Bai, kokapen bat egite aldera, akaso abiat puntua jarri beharko genuke Donostiko gertakari hauen aurretik, mugimendu sozialistaren beraren bilakaeran adibide desberdinak eman direlako. Tratatu izan ditugu saio hauetan, auzi desberdinak, izan txosnagunen edo txosnetan mugimendu sozialistakoari jarritako beto politikoa, izan herri mugimenduaren auziarekin ere eman diren gatazkak. Eta prozesu horretan edo nolabaiteko azkeneko tentsiounea edo gatazka izan du da Donostien gertatu dena. Akaso gertara konkretuetan gehiagi sartu gabe, zen ikuste nahiko entzunak izan direna eta zabalpen nahikoa izan dutela. Nik uste guri dagokiguna dela nolabaiteko balorazio bat egitea, elementu batzuk aportatzen hemen mai gainean. Niri importantea iruditzen zaidana da azaltzea edo analizatzea ze postura izan duen ezker abertzaleak
orokorrean mugimendu sozialistaren existentziaren aurrean, ez? Edo mugimendu sozialistak pixkanaka bere bidea egin duen enean zer reakzio jasoen duen ezker abertzalearen partetik. Eta nik uste hori bi mailatan edo adierazi dela, ez? Alde batetik maila mediatikoan izan duten postura, izan du da, mugimendu sozialistaren existentzia bera nolabait esan da, ukatzea edo existituko ez baliz bezala aritzea, ez? Eta horrek baliatu dute postura hori askotan mugimendu sozialistak egindako lorpen edo aurrera pausuen aurrean baloraziorik egin ez egiteko, ez? Bilduren postura klasikoa izan da, azkena Iker Casanovaren, mugimendu sozialista ez da gure baitako mugimendu bat eta ez du garrantzirik, beraz ez dut baloraziorik egingo. Hori maila mediatikoan, kale mailan ordea postura edo jarrera guztiz kontrakoa izan du da, ez? Kale mailan direktamente fokuan jarri eta gure kontrako nolabaiteko eraso edo akoso politiko progresibo bat abiatu dute, ez? Azken finean, gure helburu bezala jarriz, gure existentzia bera ukatzea edo mugimendu sozialistaren ezabapena lortzea. Eta benetan, nire ustez, hor salatu behar dena da, beraien postura edo estrategia politiko horretan ez dituztera oinarrizko minimo politiko batzuk, edo nolabaiteko errespetuzko minimo politiko batzuk inolaz ere eduki, ez? Txosnen hauzian adibide, edo argi geratu da, mugimendu sozialistaren kontrako militanteen lintxamenduan ere argi geratu da. Eta gainera, gero eta postura erradikalagoa hartu du ezker abertzaleak, ez? Hau da, mugimendu sozialista gero eta indartsuago egin ahala, mugimendu sozialistaren existentzia bera anulatzeko edo mugimendu sozialista ezabatzeko egin behar hori edo helburu hori gero eta zailagoa edo lortzeko ezintasun handiagoa izan du ezker abertzaleak, ez? Eta hor gertatu da, akaso bigarren plano batean bada ere, azkeneko aste honetan beste gertakari bat, dela Lesakako gazte koordinador sozialistak, Lesakako txosnetan egon den beto politikoaren aurrean egindako salaketa, ez? Egia da Donostikoaren auziarekin nolabait esan da bigarren plano batean geratu dela, baina nik uste tratatu beharrekoa dela, ez? Lesakan gertatu dena izan da, Bilduk nolabait esan da, favore tratu bat egin duela ezker abertzalearen alde, eta kalean txosna jartzeko aukera eman dira ezker abertzaleari, eta aldiz gainerako eragilei, mugimendu sozialistari, txosna bat jartzeko, aktibitate politikoa egiteko, finantziatzeko, aukera hori anulatu diela. Mugimendu sozialistak bertan erakutsitako jarrera nik uste argigarria dela, ez? Salaketa baten bidez, egoera salatu eta nolabait esan da, konponbidera iristeko dei egin baitu. Eta hain zuzen ere, jarrera horrek, oinarrizko minimo politikoen gainean burutu den aktibitate horrek, guztiz kontraponintzen du edo guztiz bereizten da ezker abertzaleak adibidez Donostiko auzian izan duen jarreratik, ez? Ezker abertzaleko kideek egin duten aktibitatea izan da hasieratik militanteen bideoak sare sozialetara igotzea, jakinda bideo horiek zuzenean komunikabideetan agertuko liatekeela eta morboa, tentsioa besterik eluketela sortuko. Mugimendu sozialistak nolabait esan da konponbidera iristeko deia egin duenean, gero eta zabor gehiago sartu izana, gero eta bideo, lintxamendu edo konkretizazio gehiagora sartu izana, benetan nolabait esan da aldendu pausu bat atzera eman eta beraien postura birpentsatu beharrean, ez? Eta hain zuzen ere, errespetu horiek dira mugimendu sozialistatik nolabait esan da derrigorrezko jotzen ditugunak, ez? Guk hala funtzionatzen dugu eta horrek erakusten duena da guk badaukagula borondate bat minimo politiko horien baitan soluzio batera iristeko, aktibitate bat bermatzeko, errespetuzko aktibitate bat agente desberdinen artean, baina ezker abertzaleak behin eta berriz anulatuz minimo politiko horiek adierazten duela ez duela inolako intentziorik benetan mugimendu sozialistarekin errespetuzko harreman bat izateko, ez? Eta jarraitzen duela mugimendu sozialista ezabatzeko helburua duen estrategia horretan. Nik apur bat horretan sakonduz, esango nuke hasieratik mugimendu sozialistaren sorreratik bertatik eztabaida politikoa ukatu dutela. Nolabait esatearren indarra erabili dutela arrazoiaren gainetik. Eta uste dut, honen arrazoi nagusietako bat badela gaur-gaurkoz ezker abertzalearen komunitate politikoaren pilare nagusietako bat pertenentzia dela, identitatea dela,
Eta gurekin, proposamen komunista batekin eztabaidan sartzeak suposatuko liekeela euren programa esplizitatzea. Eta euren programa esplizitatzearekin barne mailan gatazkak sortuko liratekeela. Orduan, hasiera-hasieratik gurekin harremanatzeko izan duten forma izan da indarraren bitartez. Horrela, indarra arrazoi bilakatu da eta arrazoia zenbaitetan eraso bilakatu da. Ikusten dugu zelan kritika politikoa hartu izan dute erasotzat, eta hori abia puntu bezala hartuta, indar aplikazio ezberdinak egiteko, bai betoak aplikatzeko, bai jendea mespresatzeko, intoxikaziorako beta hartu dute edo ikusi dute euren burua guztiz justifikatuta, minimo politiko horiek inondik inora errespetatu gabe, Eta hemen beste elementu bat gehitu nahiko nuke, eta da ezker abertzaleak nolabaiteko sorgin gurpil bat abiatzen duela. Hau da, izugarrizko gaitasuna duela narratiba bat sortzeko eta guri esateko noiz hasi eta noiz amaitzen den errelatoa. Askotan beto aplikatzen dutenean, bai Lesakan, bai Gasteizen, esaten digutena da problematikoa garela. Eta problematikoak garela, eta galdetzen diezunean, ea zergaitik garen problematikoak, orduan ateratzen dira benetako arrazoiak, adibidez Lesakako kasuan gure ideiak erasokorrak dira, bai estatu zuten, edota Gasteizen euren manifestazioetara joaten ez ginela argudiatu zuten. Beraz, argi eta garbi dago, oinarrian dagoena dela, minimo politiko horiek onartzen ez dituztela. Nik igual, zuk esan dezunetik genez, tiraka pixket, identitate politiko horren auzilekin, nik usteet, aipau bezala movimentu sozialisti sortu zanetiken, hasiera-hasieratik egon dela olako akoso kanpaina bat esango dugu, bertan parte hartze zen militantikiko, eta esango dugu, arraigo pertsonal bat zebenak famili politiko horrekiko, olako jasarpen bat jaso izen dela, maila pertsonalien desgazte hori sortzea behira ez, hori esango dugu belaunaldi batetik atzeako batzuk gehiago bizi behar izen dugula, gure inguruatiken, gure esango dugu elkartzeko lekuatiken, eta gertutasun horrek arpira beitzielaga, akosuek, eta abar, ez? Eta nik uste hain arraigo historiko hori galtzen edan belaunaldilekin, hori falta nagin, ongo familiarrak edo irakasliek eta bar, akoso hortan parte hartze denak, baina ez da honez arraigo hori, intentsifikain berda zea hori, esango du akoso eta intoxikazio kanpaina hori, eta ailatzea limitatzuta, nun, azken aztitan ikusi eguna, jendien argazkile publikatzen, mehatxu pertsonala egiten, eta bar. Eta honi uste hori dala ez, identitate hori gehiago ideologiko baino, garai baten hori bizi zen genulako adibidez, haralar bezala okazu bat egin ez, pugna ideologiko hortatik genara, eta nola zen familiekiko traizio hori, zala zein zana, porque handien urte batzuta danak batea zeuden, orduan ez zala inbeste, zer? Hori da, orduan ez zala inbeste pugna ideologiko baten arteko edo ez da arrazional bat, baizik eta dala famili politiko hori erasotu sentitzean nan ondorio bat ez, eta urtetik urtea ematen unez, handitzen egan egin mugimendu hau, intensifikatzen jungoana, dazkeden herramienta dena mai gaini jarrita. Nik nahiko nuke apur bat sakondu, ari zinen jasarpen sozial horretaz edo intoxikazio horretaz, nik uste dut hemen gertatzen ari dena da, ezker abertzaleko oinarri sozialak gatazka ulertzen duela, gatazka manikeo baten modura, txarren eta honen arteko gatazka baten modura, eta absurdora heltzen ari da asuntoa guztia. Zergaitik, nolabait minimo politiko horiek gainditu alizateko eta indarra aplikatu alizateko, nolabait familia politiko hori defenditzeko, beharrezkoa izan zaielako karikaturizazioa limitera eramatea, horretara dator intoxikazio guztia. Nolabait, laukatu garela, espainolista garela, erasoak babesten ditugula hori guztia, Baita ere, horra ipatzekoa da, askotan kanpotartzat hartzen gaituztela, gu ez gara usokoak, edo ez gara bertakoak, edo espainolista gara, karikaturizazio bat,
eramaten gaituena bebai, karikaturizazio estremo horrek eramaten gaitu deshumanizazioa bebai. Hau da, gure gizatasuna galtzera eta gure izate politikoa ere galtzera, ez? Eta horrela, espazio politikoetatik kanporatua gara, lanean jasartuak gara, kosifikazio bat pairatu izan dugu. Eta hau posible da, ezker abertzalearen oinarri sozialaren parte handi batek gure berri izan duelako soilik ezker abertzalearen medioen bitartez, hau da, filtro horren bitartez. Eta uste dut horren adibide oso argia dela, bai berriako artikulua, lehen aipatu duguna, Itaiarena, baina baita ere GKS sortu zenean garak ez zuen GKS-ren sorreraren berri eman, eta aldiz hilabete batzuetara hor zegoen konpainzen iritzi artikulu bat esaten gararen irakurlegoari zer pentsatu behar zuen mugimendu sozialistaz, uste dut hori adibide oso argi bat dela. Gero ere, akaso, egoera edo konpontzera begira edo atera ematera begira, mugimendu sozialistatik argi erakutsi dugu benetan guk borontate oso bat daukagula, ez? Eta hori ez da adierazpen huts bat, guk gure eguneroko datasunean edo gure aktibitatearen bidez hori demostratzen dugu, ez? Lesakako txozetara joz, lesaka nolabaiteko beto politikoa jartzen dugunean, guk seriotasunez erantzun baten mandio horri, irakurketa baten bidez, baina nolabait esan da, bertan auzi morbosoetan edo auzi askoz ere okerragoetan sartu gabe, ez? Eta hain zuzen ere, atzera eginez, atera diren elementuetara buelta eginez, guk ezinbesteko uste dugu konponbide bat egotera begira, ezkerra abertzaleak nolabaiteko minimo politiko horiek errespetatzea gurekin, ez? Hau da, orain artean izan duen estrategia hori alboratzea, berak eduki duen posizioa birpentsatzea, eta nolabait esan da, mugimendu sozialistari politika egiteko aukera bera ematea, ez? Eta hain zuzen ere, zergatik da guretzat ezinbestekoa egoera hau konponbide batera iristea, hain zuzen ere, tensio eta nolabaiteko auzi guztiz patologiko hauek gazteriarengan eta langile klasearengan politikarekiko desatxikimendu bat sortzen dutelako, ez? Gure apustu politikoa, hain zuzen ere, gizartea direktamente politikan implikatzen hastea den enean, eta iraultza sozialista, nolabait esan da, jendartearen baitan eta langile klasearen baitan zabaltzea den enean, ezinbesteko dugu nolabait ere, politikarekiko orain dagoen distantzia hori edo gainditzea, ez? Ezker abertzaleak aldiz ez du horretarako beharrik, hau da, nahikoa du jendeak hauteskundetan botoa beraiei ematerekin, ez? Eta benetan horre ere, nolabait esan da, agerian geratzen da, helburu desberdinak ditugula, ez? Ez bakarrik jarroteko era desberdinak, baizik eta irizpide, arrazoi eta helburu desberdinak. Aipatu dituzu marra gorri horiek, bada inor mehatxu bezala ere hartu dituenak marra gorri horiek definitzea, eta nahiko nuke sakontzea benetan zein diren gutxieneko baldintza horiek tensioak jeisteko eta militatzeko baldintza batzuk egoteko. Ondo seinalatu duzu, askok mehatxu bezala hartu dituztela negoziaketarako minimo horiek. Kuriosoa da, hain zuzen, ezker abertzalea historikoki izan dena negoziaketa prozesuetan beti seinalatu izan duena oinarrizko auzi politikoa dela abordatu behar dena, ez? Eta egoera honetan, etengabean, ukatzen ari da oinarrizko auzi politikoa, edo behintzat ez dabil hori seinalatzeko borondatearekin. Guretzako minimo politiko horiek, beto politikoa kentzea, gure militantziarako eskubidea onartzea, eta kriminalizazio kanpaina bertan bera, ustea dira. Ni uste askotan hori dela, ez? Guk emate du iteitun exigentzian adiela marra gorriek eta estralimitaite gara leku guztietatik gen. Ez da oso atzakumera ebidez, txosnan hauzilen, ez? Ezker abertzaleak inor baino betu daki, olako eremu eze importante dien, inolako finantziazio iturrik ez daken eragilientzako, behan politikak aurrea emateko eta bar, eta hortan behaiek izan die lehengo hortaz jabetzen, eta hori guri ukatzen, ez? Hau da, behaiek beti zendi behaien batalitak, ez? Nola, txosnak ez zauden garaietan, behaiek hemen zentrifulka montatzen zituen, txosnak jartzen uste ez dizkoen eremuetan eta bar,
eta ni ustez gu errespetu osoz, gure irakurketak maigainin jartzen eta bar egon gehala, nolako auzi garrantzitsuati eta denbora oso nahi die, hori mespretxatzen, hori karikaturizatzen, eske erazotzat hartzen behaiekiko egite duen kritika politikoa dana, eta askotan iruditzezat, ez diela gai onartzeko behaiek gaur betetzen posizio politiko eta azkenean responsabilitate eta ardurak betetzeituen kargu eta dauden lekuen egon da, ez? Emateu, behaiek egon aldiela instituzioetan Espainiko gobernuekin ez dakiz zer onartzen, hona aldiela ertzainekin eskutik ematen, eta horrekiko kritika politiko itanin eraso bezala jaso, eta horrekin balidatze gaitula guri, adibidez espazio publikoa konpartitzea behaiekin, ez? Eta bide igualetan, behaiek gaidie, eskutiken emanda, esan da bezala, o PSOEekin, ongoide kafe bat hartzen lasai parlamentuen ez dakiz zen ungo zinegotzikin, baina aldiz gurekin espazio hori konpartitzi eman berdala, kontra esan ban mundu eretzagun. Eta nik uste gauza maigainin berdin bezala jarri berdiela, behaiek inor baino betoak ibela espazioetatik gu katzi ez ematean, baldintzatzea gaitun, ja ez bakarriken esan duen bezala politiki beha ditu, baizik eta irikita azkeun lan lerroanetan, propaganda egitakun, erasuek salatzeako orduan, errepresio kasuan nahi aurre egiteko, eta, azkeun, irikita azkeun, oinarrezko produktu elikaien biltegilek egoera zaurgarrien dauden pertsonai minimo horiek bermatzeko, eta bar, ez? Hori dana baldintzatzeko guri txosnetan ez egotiek, behaiek oso konstiente di guzti hortaz, eta denbora osuna die minimizatzen, arazo olago problematika bat, hori gu erasokorra izango gainen bezala, eta esan duen bezala, olako muñeko paja hotzi zagoen, lastozko panpin bat ere egitzen, un kolpa balde behen, ozein modutan, inolako reakzioik onartua, horren aurrin. Zentzu hortan, eskatu dira gutxieneko baldintza batzuk, astelenean bertan prentxaurrekoan azaldu zirenak, eta negoziatzeko borondate bat. Horren ostean ikusi ditugu zenbait adierazpen bai irratian, bai telebistan, eta Ernai Gazte Antolakundeak ere atera du bere adierazpen publikoa. Nola ikusten duzu beraiek emandako erantzuna edo zein da egiten duzuen irakurketa? Ardurak ere igual eduta, nik, edo guk esan dugu lehen, ezkerra abertzaleari exigitu behar zaila nolabait bere estrategia politikoa, edo mugimendu sozialistaren aurrean daukan estrategia politikoa birpentsa dezan, ez? Eta Ernairen agiriak argi adierazi duena da, ez dutela ariketa hori egiteko inolako intentzio edo borondaterik, ez? De hecho, badirudiena da, mugimendu sozialista ezabatu ezin horretan, gero eta postura erradikalagoa hartzen ari direla, ez? Gero eta gehiago erradikalizatzen ari dira. Horren argigarri bezala, izan da Donostiko auzia, nola aulki batzuen auziarengatik, hau da, GKS-ek, bi urte abandonatuta zeraman gaztetxe batetik, aulki batzuk ateratzearengatik, zenolako zalaparta montatu duten, ez? Eta, de hecho, hauek, eta Ernairen aginean ere, berriz, gatazka konkretu horretara jotzen dute, ez? Nolabait egoeraren irakurketa orokor bat egin beharrean, eta mugimendu sozialistak erakutsitako borondate horri, nolabait erantzun bat eman beharrean, berriz ere, euren gezurrekin, etengabe puztu duten gatazka lokal horretan jartzen dute fokoa, ez? Berriz ere sartzen dira Donostiko auziaren kontaketan, berriz ere horretan. Eta, de hecho, erabiltzen dituzte bi elementu, nolabait, beraien impotentzia politiko hori justifikatu nahian, ez? Lehenengo elementua da, auzoa, herritarrak, auzokideak bezalako nolabait kontzeptu hutsen azpian edo barnean reforzatzen direla, nolabait beraien postura politikoari zilegintasun bat ematearen, ez? Hau da auzokideen postura eta besteak ez dira auzokideak. Eta auzoaren kontrakoak dira, herriaren kontrakoak dira. Orduan, hortik atera daitekena da, eta berriz ere gauza berera bueltatuz, guztiz beharrezkoa dela ezkerra abertzaleak daukan postura birpentsatzea. Mugimendu sozialista gero eta indartsuagoa egiten ari da, ikasturte honetan Agirrek esan duen bezala, ezkerra abertzalearen aurrean gazte esparruan nola egiteko indarra handia lortu du, eta horrek hori eragiten ari dena da, ezkerra abertzalearen partetik beraien posturak gero eta gehiago radikalizatzea. Bada momentua beraien posturari eta estrategiari guztiz aldatzeko eta errespetu politikoan oinarritzen den nola egiteko kontestu bat sortzen hasteko. Zer gehiago esateko ez baduzue, mahai gainean daude elementu guztiak, borondateak argi ikusi dira, datozen egunetan ikusiko dugu nola garatzen den egoera, eta jarraipen emango diogu, eskerrik asko parte hartzeagatik eta hemen egoteagatik, eta hurrengo saiora arte. Gabon.